Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur bi gonbidatu izango ditugu hemen gurekin. Lehenengoa, Amaia Dominguez, Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdiaren antolatzailea. Eta bestetik Fermin Irigoyen, Berriozargo kultura teknikaria. Orain, has gaitezen gaurko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroako Kontseiluak hautsi egin du UPNren euskararen estrategia eta bermatu du merezimendu izatea eremu ez euskaldunean. Argazkian aldiz, emakume sarituak ageri dira. Horretaz gain, gobernuak testarekin sinatutako akordioa itxi eta errentak eta alokairu epeak finkatu dituela jakinarazten du. Baita, Belosoko herripan 97 etxebizitza eta beste eremu batzuetako lurzatietan 157 egiteko asmoa dutela ere. Bestalde, La Bohème opera salestarren tailerrera iritsi dela ere jasotzen du azalean. Eta kiroletan, Osasuna lasai dagoela aipatzen du, Valentzia atzetik duen Aridanerekin. Bukatzeko, Euskal Autonomia Erkidegoan 82 urteko gizon bat hil dela nabarmentzen du Notiziasek, koronavirusaren eta beste patologia larri batzuen ondorioz. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Italiak hilaren 15 arte ikastetxe eta hezkuntza zentru guztiak itxiko dituela dio titularrak, koronavirusa geldiarazteko. Argazkiaren bidez aldiz, Nafarroako 13 parke eoliko berri irudikatzen ditu. Bestalde, txosten batek euskara eremu ez euskaldunean merezimendu gisa kontsideratzea legezkotzat jotzen duela aipatzen du. Baita, gorenak kreditu txartel garestienak balio gabetzen dituela ere. Horretaz gain, herripagainako etxebizitzek beste behin partiduen arteko konfrontazioa eragin dutela nabarmentzen du. Kulturan, punto de vista jaialdian, otsoak, loreak eta elefanteak izan direla aipatzen du, eta bukatzeko, futbolean, Ariadne Valentziako orbitan dagoela jasotzen du. Gararekin jarraituko dugu. 82 urteko gizon bat koronavirusagatik hildako lehen euskalduna izan dela dio titularrak. Argazkian, Erreala kopako finalera itzuliko dela nabarmentzen du, 32 urteren ondoren. Horretaz gain, Garak gaurko azalean jakinarazten duenez, Europar Batasunak babesa eman dio asilo eskubidearen etendurari Grezian. Bestalde, astearte handiak Bidenen eta Sandersen arteko lehia utzi duela ere jasotzen du. Eta bukatzeko, Zaldibar kasuaren inguruan, Joaquin Beltranen familiak erreskatearen kudeaketa kritikatu eta Urkulluk sareen bidez erantzun diela jakinarazten du. Berriako portadarekin goaz orain. Albiste nagusia Erreala kopako finalean seguru sartu dela da. Hala ere, beste albiste batzuk ere jasotzen ditu gaurko berriak azalean. Alde batetik, Bizkaian koronavirusa eta pneumonia zituen gizonezko bat hil dela dio. Eta bestetik, Greziako poliziak tiroz iheslari bat hil duela, eta Turkiako krisiaz geroztik 3 hil direla. Bestalde, Lakuak Zaldibarko Luiziko premiazko lanak 4 hilabetetan bukatzea espero duela aipatzen du. Baita Ziordin, pabilloi abandonatu batean, zabortegia aurkitu dutela ere. Horretaz gain, Itsasun alkate euskalduna izango dela nabarmentzen du, 3 hautagaiak euskal hiztunak baitira. Gainera, senarraren arropa garbitzean amiantoa arnastu zuen andre bat biktima gisa onartu dutela jakinarazten du. Kulturan, Janet Muñoz zinemagileari egindako elkarrizketa azpimarratzen du. Eta bukatzeko, Estatu Batuetako astearte handiak Joe Biden garaile eman duela dio, eta Bernie Sandersekin lehiatuko dela azken txanpan. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak jasotzen duenez, eremu ez euskaldunean euskara ezagutza baloratzea legezkoa dela esan du Nafarroako Kontseiluak. Honen harira, Kontseiluak Nafarroako gobernuari ausardia eskatu diola nabarmentzen du komunikabide honek. Eta bukatzeko, Ana Ollok Kontseiluaren irizpinak dekretu berria lantzeko berme juridikoa emango duela uste duela dio. Horretaz gain, eremu ez euskaldunean euskara meritu gisa baloratzea legezkoa dela esan du Nafarroako Kontseiluak. Irizpenak dioenez, aipaturiko epaietan ez da euskararen balorazioan debeku kategorikorik ezartzen eremu ez euskaldunean,
Betebehar hori egin beharreko funtzioen eta errealitate soziolinguistikoaren arabera modu proportzionatuan eta egokian egin behar da. Nafarroako Kontseiluak berak gogorarazi du aipaturiko azaroaren 15ko 103/2017 foru dekretuari buruz emaniko irailaren 29ko 40/2017 irizpidean hau adierazten dela. Euskararen ezagutza mailak graduatzeko aukera funtzionaltasun, arrazoizkotasun eta proportzionaltasun irizpideetara egokitu behar da, eta ez dirudi zuzena denik lanpostuek bete beharreko funtzioak edozein izanik balioestea eta puntuazioa lanpostuaren funtzioen eta gauzatu behar diren tokiaren errealitate soziolinguistikoaren arabera eman behar da. Era berean, irizpenak hau dio. Baliteke kasu batzuetan, gaztelania ez den bertze hizkuntza baten ezagutzaren balorazioa balioetsi ahal izatea. Eta kasu horietan, ez da ulertzen zergatik balioetsi daitekeen adibidez frantsesa edo ingelesa jakitea, eta ez euskara, Nafarroako berezko hizkuntza baita, eta herritar guztiek dute hura ezagutzeko eta erabiltzeko eskubidea, Euskararen Foru Legearen 2. artikuluan adierazten den bezala. Jarraian adierazten duenez, Europako hizkuntzetako bat ere ez dago Nafarroako hizkuntza propioa izatearen toki horretan, eta ezin dira alderaketa unitate heterogeneoak partekatu, bere lege ikuskeran desberdina dena bateratu nahian. Gainera, Astelen Lilak elkarteari berdina saria eman diote. Maria Txibite, Nafarroako lehendakariak, gizon eta emakumeen berdintasunerako 2020 berdina saria eman dio Astelen Lilak Nafarroa elkarteari. Ekitaldian, elkarte horrek arlo guztietan berdintasuna agerian jartzeko egindako lana nabarmendu du lehendakariak. Horrelakoak izan behar dute berdintasun politikoak, zeharkakoak gobernuko ekintza guztia hartuz eta konpromiso hori legeen garapenarekin lagunduz. Lehendakariak nabarmendu duen moduan, elkarteak esku hartu du berdintasuneko lege eta politika publikoak egiten, nahiz gaiguneetan sexu erasoen aurkako planak edo kanpainak egiten. Egia da, urratsak ematen ari direla, eta aurrera egiten ari garela emakumeen eskubideen eta jabekuntzaren aldetik. Baina egia da, baita ere, indarkeria matxistak existitzen jarraitzen duela, eta sexu motako delituak eta indarkeria horrekin loturikoak gehien kezkatzen gaituela Nafarroako herritarrak, esan du Txibitek. Horrez gain, honela gehitu nahi izan du. Garai hauetan, alderdi batzuen diskurtso eta proposamenetan inboluzioa dagoela ikusita, genero indarkeria zalantzan jartzen dutelarik, inoiz baino gehiago borrokatu beharko dugu soilik justizia soziala ez den berdintasunaren alde. Bizitza erreala dela kontuan hartuta. Berdinak izan beharra daukagu. Hori guztia dela eta, bide honetan, oraindik ere asko dago egiteko, eta saritutako elkartea naiz gizartea oro har animatu nahi izan ditu, elkarrekin aurrera egiteko indarrak batzera. Arazo sozial baten aurrean baikaude. Baina nonela ezen gehiago txoria izango. Baina nonela ezen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, haizea zakar ibiliko da eta prezipitazioa ugaria izango da ipar partean. Goizean, giro ilun eta euritsua espero dugu lurralde osoan. Arratsaldean, zaparradak tartekatuagoak izango dira eta kantauri isurialdean eragingo dute gehien bat. Ez da baztertzen trumoitsuak izan daitezkeenik. Goizaldean ibili den hego-haizeari esker, tenperatura maximoak lehen orduetan neurtuko dira. Goizak aurrera egina ahala, haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du, eta arratsaldean nabarmen indartuko da. Orduan freskatzera egingo du eta bolada oso gogorrak neurtuko dira, batez ere kostaldetik gertu. Bihar, ostiralean, giro hotza eta euritsua nagusituko da. Zaparradak ugariak izango dira eta sarri botako ditu, batez ere kantauri isurialdean. Tarteka ekaitzak joko du eta kazkabarra egin dezake, bereziki egunaren lehen zatian. 800.000 metrotik gora prezipitazioa elur moduan egingo du, baina baliteke puntualki elurkota beherago egotea, bereziki goizean. Ipar-mendebaldeko haize zakarra ibiliko da, bolada gogorrekin, eta hotz sentsazioa areagotuko du. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak.
1860ko martxoaren 5ean Rosa Luxemburg alemaniar iraultzaile eta teorialaria jaio zen. Gaurko egunez ere, baina 1911an Josefina Serratosa Gipuzkoar aktorea jaio zen. 2013ko martxoaren 5ean Hugo Chávez Venezuelako presidentea hil zen, eta urte bat beranduago 2014ean Leopoldo María Panero, Espainiar abanguardismoko poeta, Novísimos taldekoa hil zen. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Oltzako zendean, martxoaren 8 inguruko programazioa antolatu dute. Larunbatean, martxoaren 7an, Pronoiai antzerkia eskainiko du Virginia Imazek Ororbiako kontzejuan 7:30. Heldu zen gazteentzako klaun ikuskizuna izanen da, genero indarkeriaren inguruan hausnartzeko. Hurrengo egunean, martxoaren 8an, Arazuriko frontoitik abiatuta oinezko martxa egingo da Ororbiara goizeko 12:30. Hurrengo asteazkenean, hilak 11, maskulinitateak, gizonak eta berdintasuna izeneko hitzaldia eskainiko da Ororbiako kulturgunean arratsaldeko 7etan. Eta bukatzeko, ostegunean, martxoaren 12an, Oltza zendeako emakume eta gizonen arteko berdintasun diagnostikoa eta plana aurkeztuko dira Ororbiako kulturgunean arratsaldeko 7:30. Uhartera pasako gara orain. Larunbatean, emakumeen herri bazkaria egingo da Polikiroldegian. Eta arratsaldeko 6:30etan berdintasunerako brindisa eta El violador eres tú koreografia San Juan plazan. Beranduago, 7:30etan, Estoi rara antzerki emanaldia egongo da kulturetxean 2 euroko sarreraren truke. Eta hurrengo egunean, martxoaren 8an, Iruñako manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. Horretaz gain, bihar izango da Ipuinen magia ikastaroan izen emateko azken eguna. 0 eta 6 urte bitarteko seme-alabak dituzten familientzat antolatuta dago. Eta martxoaren 11, 18, 25 eta apirilaren 1ean egingo da 5etatik 6:30. Gainera, bihar ere hitzaldi proiekzioa egingo da 6:30etan Ugazten, Clint Eastwoodi omenaldia, gogorra eta sentikorra izenburupean. Bestalde, martxoaren 13 arte, kulturetxean Etxepare sariak erakusketa bisitatzeko aukera dago. Nafarroako hainbat toki entitatek haien euskara zerbitzuen bidez, Etxepare sariak antolatzen dituzte euskaraz sortutako aurrendako album ilustratuak saritzen dituztenak urtero. Orain arte, plazaratutako liburu guztien erakusketa da hau, guztiak ere kalitate handikoak eta euskal literaturaren alorrean erreferentziazkoak. Ikusgai dauden lanen artean eskarmentu handiko egileenak daude, baina beste askok beren burua Etxepare sariaren bitartez eman dute ezagutzera. Euskal literaturaren album irudidunen alorrean egun egiten denaren isla da erakusketa. Iruñara pasako gara orain. Udalaren gaztendako literatur lehiaketak 30 urte eginen ditu aurten. 3 hamarkada hauetan, hauxe izan da Iruñeko udalaren jomuga lehiaketa honen bidez. 14 eta 18 urte bitarteko gaztei aukera ematea idatzizko sormenerako duten talentua neurtzeko eta bizitza osorako izan daitekeen zaletasunean esperimentatzeko. Sariketa udalaren ekimenez abiarazi zen 1980ean, irakurketaren, idazketaren eta sormenaren sustapenak administrazio publikoen babesa eta bultzada behar dutela iritzita. Urte hauetako ibilbidean 3800 lan inguru irakurri eta epaitu behar izan dituzte epaimaikideek. Lan horietako dozena batzuk desagertutako Iruñean behin literatur aldizkarian argitaratu dira. Iruñeko gazteen kulturbizitzak bidelagun izan baitu aldizkaria. Edizio honetan, udalak jauzi digitala egin nahi izan du. Horrek obra eta egile gehiagori lekua egiteko, eta sortzaileen lanei edapen zabalagoa emateko aukera areagotzen du. Izan ere, aldizkariaren kasuan 300 ale argitaratzen ziren, baina web orriak ez du horrelako mugarik. Horrela bada, 2019ko ediziotik aurrera saritutako lanak PDF formatuan aurki daitezke, berariaz diseinatu baitira ordenagailuz naiz gailu mugikor bidez intuitiboki eskuratu ahal izateko. Horretaz gain, lanak inprimatu eta jaisteko aukera izanen da, norbaitek erabili nahiko balitu,
ikasgelan adibidez. Eta eremu digitalak gazteek sortutako literaturaren biltegi modura funtzionatuko du. Horixe dute berritasun nagusi aurkeztu diren oinarri berriek, non zehazten baita lanak aurkezteko epea apirilaren 30ean amaituko dela. Orain arte bezala, poesia eta narrazio laburra dira deialdiko modalitateak, gaztelaniaz eta euskaraz. Urte hauetan guztietan, parte hartze zifrak ezberdinak izan diren arren, 3.800 lan inguru aurkeztu dira guztira. Joan den urtean, jatorrizko 133 lan aurkeztu ziren, narrazio laburrak eta poesia aintzat hartuta, 107 gaztelaniaz eta 26 euskaraz. Literatur lan bat sinatu, edatu, ezagutarazi eta jendearen eskura jartzea egilearen esperientzia arrakastatsuaren parte bat da. Oinarri berriek horixe bermatzen diete saritutako lanei, edapen jarraitua eta ia mugarik ez duen publikoa. 2019an saritutako lanetatik hasita, hemendik aurrera lehiaketak bere ikusmira zabaldu eta internautei keinu bat eginen die webgunetik. Esan bezala, lanak apirilaren 30 bitarte aurkezten ahalko dira Gaztediaren etxean, eta baldintza guztiak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Bukatzeko, udalak Milagrosako Manuel de Falla, Urrobi erreka eta Irati erreka kaleak berrurbanizatzeko proiektua aurkeztu du. Oinezkoek, ziklistek eta bakarrik egoiliarren zirkulazioak edukiko dute protagonismoa proiektuan. Eta auzoko beste eremu batzuetara doazen ibilgailuen zirkulazioa eta aparkatu nahian dabiltzanena ekidinen dira. Proposamenak egitura berriaz hornituko du auzoa, eta oinez dabiltzanak eta autorik gabeko guneak protagonista izanen dira. Azken horiek auzotarren gozaleku eta topaleku bilakatuta. Diseinuan jasota dagoenaren arabera, 4 plaza berri sortuko dituzte egonleku eta aisiguneirik gabeko sektore batean. Oinezkoen gunea handituko dute, zuhaitzak eta hiri altzariak jarriko dituzte, eta oro har, hiriaren irudi atseginagoaren alde eginen da, berdegune berriak jarrita. Zirkulazioaren antolamenduak eta zirkulazio noranzko berriak ekinen dute ibilgailuek auzoko alde honetatik zeharkatzea. Orain, bidea laburtzeko egiten baitute hori. Zirkulazio gurutzatu hori desagertuko da, eta zirkuitu itxiak sortuko dituzte, aldeen arteko komunikaziorik gabeak. Orain, Amaia Dominguez dugu hemen gurekin, bera Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdiko antolatzailea da. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, orain buru belarri. Zer moduzoaz antolakuntza lanak? Azkenengo gauzak zehazten, dakizuen bezala, irailean hasten naiz prestatzen, abisatzen, lekuak bilatzen, udaletxeekin harremanetan jartzen eta horrelakoak. Eta orain geratzen dena izaten da diplomatxoak prestatu, azken aldaketak eguneratu eta aurkezpenak prestatu, aurkezpenean jarritako hau aldatu behar da, aldaketa dagoelako, bizkatolako gauzak. Eta diploma, programak, eta... Orduan zaiena ja eginda dago, ez? Bai, orain orduak sartzen dira bizkat batez ere diplometan eta dena txukun jartzen, programan dena ongi agertzeko, eta imprimatu behar dira. Horrelako gauzak dira, baina bai, zaiena noski egina dago, bai. Eta nolakoa izango da, aurtengo edizioa? Egia esan oso aberatsa da. Partaidetza ugaria, iazkoarekin konparatuz adibidez, askoz jende gehiago? Bai. Askoz jende gehiago hartuko du parte. Eta, baita zentro berriak daude, sormenezko gauzak, dakit oso aberatsa, oso polita izango dela aurre ikusten dut. Eta 4 saio egongo dira, ez? Lehenengoa larunbat honta? Hori da. Eta gero larunbatero, ez? Etzi izango dugu lehenengo saioa, Antsoainen, eta larunbatero, larunbat guztietan, 7 baldin bada, multiploan 14ean izango dugu hurrengoa, izango dela Lesakan, gero hurrengoa 21ean Zarrakastelun, eta azkena, pizkat herrietan diren horietako azkena izango da Lizarran, eta, hortik jaialdi nagusira joango gara. Gainera, aurten
oso jarraian, dena larun batean hasi eta venga, dena jarraian datoz. Bost jarraian, Hori da, bosgarrena, jaialdi nagusia izango dela, izango da apirilean, lehenengo larun batean, beraz, azkenengo larun bata 28 dela, martxoan bukatu, eta badokagu hurrengoa aprilaren lehenengoan, beraz, bosta jarraian. Eta saio bakoitzean ze eskola arituko da? Ba, bueno, pizkat mentxuletia daukadala ez, prestatu dela. Ba, bueno, desberdinak dira, zentroak eta kopuruak, baina, bueno, aurreratuko du pizkat osotara zenbat izango diren, bai? Ba, baitugu, abeslariak osotara 478, aurten, pasada, izugarri, bai. Zentroak 21 zentro, Nafarroa osoko zentro desberdinen artean, 59 kanta izango dira, osotara, eta gero, bueno, ba, instrumentu joleak hor izaten dira batzutan irakasleak beraiek, prestatzaileak izaten dira jotzen dutenak, beste batzutan beste ikasle batzuk, abesten ez duten beste ikasle batzuk izaten dira, edo abeslariak beraiek ere, abestuta jotzen dutenak, ba, bueno. Eta horiek osotara 30 izango dira. 30 instrumentu jole, eta gero aparte izango dira sartuta daudenak, ez, abestu eta joetzen dutenak. Beraz, ikusten den bezala oparoa da, ez, parte dietza, bai, oso handia. Eta, bueno, 21 zentroetatik, Antsoaingo lehenengo saio horretan, baitugu 8 zentro, 16 kanta, orduan, bueno, 16 kanta eta honta 35 partaide. Eta azkenean, bueno, gehiagizkoa da olako Antsoaingo antzokia izateko, aforo aldetik ez delako horren handia, eta bi txanda egin barko ditugu, bi saio. Lehenengo saioa 6etan izango da, eta bigarren saioa 7:30. Orduan, bueno, lehenengo, bueno, ezakit zeinetan ez dut apuntatu, ez, lehenengoan zein eta bigarrenean zein, baina izango ditugu Sanduzelai ikastolako partaideak, Iparralde baita Sanduzelaiko institutuko partaideak, Orkoiengo Hauzalarri eskolakoak, Noaingo San Miguel eskolakoak ere, Uharteko Virgen Blanca, horiek lehenengo aldiz hartzen dute parte, Noaindik ere, bueno, ia sartu zuten parte, lehenengo aldiz eta errepikatzen dute. Eta Irurtzungo Atakondoa baita eskola, baita, eta azkenik Lakuntzako eskolatik. Beraz, hori, 8 zentro horiek hartuko dute parte. Iruñerrikoak ez, eta Sakanako. Hori da, bai. Antolatzen dira gertutasunagatik? Bai. Bai, normalean Lakuntzan izaten dugu Sakanako jaialdia hor izaten da, normalean, baina aurten Lizarran Nafarroinez ospatuko denez, beti Nafarroinez ospatzen den leku batean egiten da, leku horretan egiten da, eta hori aurten Lizarran da, beraz ez dugu egingo Lizarran eta Lakuntzan, pixkat gehiago zabaltzearren, ba, bueno, esan genuen atxeden hartuko dutela Lakuntzan eta Lizarran ospatuko dugu laugarren jaialdi hori. Beraz, Lakuntzakoak mugituko dira eta mugituko dira Antsoainera. Bai. Ordan horiek Antsoainen. Jarraituko dut besteak izkat azaltzen. Ba, urrengo instrumentu jole bat egongo da abeslarien artean ez dagoena eta beste 4 abeslarien artean. Lesaka izango da urrengoa, Malauean, Arriondoa kulturetxean, baita 6etan, larunbata guztietan, bai, 6etan izango da, bai. Orduan bertan baditugu 4 zentroko partaideak, 82 abeslari osotara, 9 kanta eta abeslarien artean izango da instrumentu joleren bat. Eta, bueno, zentroak izango dira Lesakako bertako Tantiru Mairu ikastola, hor zita daukate beti, ez dira faltatzen inoiz ez, jaialdi hauetara, hor daude buru belarri. Gero, Legazako eskolatik lehenengo aldiz hartzen dute parte, Mendaur trik eskola ere buru belarri, Jota Fuego beti agertzen da kantaskorekin, ez, eskolatik etortzen dira partaide ugari, eta Elizondoko Bastan ikastolatik ere, horiek urtero hartzen dutela parte. Beraz, 4 zentro horiek izango dira. Gero, 3. emanaldia Zarra Kastelun daukagu, eta, bueno, bertan baitugu 116 abeslari, baita kopuru handia. Gainera zonalde hori agian. Bai. Komplikatuena edo. Komplikatuena, baita hor zalantzan eukan zenbat partaide, eta baina izugarria izaten ari da
aurten, eta hemen ere nabaritzen da. Bai. Orduan, 116 abeslari 5 zentrok hartuko dute parte, 11 kanta osatara, eta gero ditugu 11 instrumentu jole, eta gero abeslari artean beste instrumentu jole bat. Bai. Bueno, hortik izango dira Zarrakasteluko eskolako partaideak, oso ugaria partaidetza, 5 kanta aurkeztuko dituzte. Animatu dira. Bai, esan zutu, herrian daukagula, venga. Bai, egia esan udalak ilusio handia jarri du, eskolak ilusio handia jarri du, eta bueno, hor karpa eder bat, aurreko gunean egon nintzen bertan ikusten, bai. Eta bueno, karpa ederra jarri dute, oso polita. Lehenengo urtea, parte hartzen dute. Bai. Duela 2 urte izan zen emanaldi bat Oibarren. Eta bertan ikusle bezala bazegoen udaletxeko pertsona bat, emakume bat. Eta esan zidan, zergatik ez duzu hemen parte hartzen, eta bai etzaman nion, oski, horrelako ilusioarekin gainera ilusio handiz, esan zidan. Eta hori, iaz ezin izan genuen bertan egin, ez nahiarengatik, baizik tuteran izan genuelako Nafarroinez, orduan bertan egin genuen ospakizuna. Eta honetan, bai, harremanetan jarri nintzen, eta bai, noski, eta ilusio handiz, eta bueno, esan bezala karpa ederra prestatu. Bueno, hor badukate karpa urte osoan zehar, hor jarrita dago, gainera oso polita eta berezia, ez dut inoiz ikusi karpa bat, zuhaitzak barruan ditularik, zuhaitzak, bai. Jarri dute, ez dakit zuhaitzen gainetik, eta oso polita geratzen da. Egin nola ikusiko den barrutik ero. Zuhaitzen artean, baina nik uste dut oso txukun, eta bai, oso ongi daukatela hori. Bueno, orduan hauek hartuko dute parte, eta Zarrakasteluko eskolako parteideak. Eta Faiatik ere lehenengo aldiz eskolak hartuko du parte. Zarrakasteluko irakaslea orain Tafaian dago eskolan, eta animatu ditu, beti bezala, Fernando Larraiozek. Eta, bueno, hartuko dute parte ere, oso ongi. Tafaiako ikastoletik ere, beti bezala. Santa Karako eskolatik ere hartuko dute parte, eta beraiek lehenengo aldiz. Ez dut? Bueno, ni hemen nagolarik, bai. Eta Irurtzungo eskolatik. Irurtzungo eskola ere lehenengo aldiz, ezakilden aipatu dudan, baina lehenengo aldiz hartzen dute parte. Bai, iaz, bueno, ni orain eszedentzian nago Tafaian, eta iaz nire ordezkoa orain Irurtzunen dagoen irakaslea da, eta Irurtzungo ikasleak ekarri ditu. Animatu ditu. Bai, oso gauza polita gertatzen dira mendikara, jendea mugitzen denez irakasleak. Hori animatzen dituzte. Eta behin ezagututa ez, guztiek errepikatzen dute. Bai. Hala da. Lana bada, baina azkenean merezi du. Bai, ikasleen ilusioa eta zakit, ze gauza polita, euskal kultura, eta batez ere hori ez. 6 eta 16 urte bitarteko aurre eta gaztetxo hauen ilusioa ikusita, zoragarria izaten da. Musika ez, euskara eta guztia, gainera gero familia aurrean erakustea ere. Hori da. Izaten da, berezakit urduritasun hori, eta aitona monak, osabak, lagunak, gurasoak, eta bai, familia etortzea oso berezi izaten da bereientzat holtza gainean egotea, eta ez dakit benetazko manaldi bat egitea, ez? Benetazko artista dira, ez? Eta horrela sentitzen dira. Orduan, oso gauza berezi izaten da, eta bai, errepikatzekoa, eta nik uste dut, bai, irakasleok ere hori ikusten dugula, bai, guretzat lana azkenean, bai, bada, baina merezi izaten duen. Konpentsatzen du, Bai, guztiz, bai. Orduan, bueno, hortxe daukagu Zarrakasteluko emanaldia, eta laugarrena Lizarran izango da, Los Llanos kulturgunean, martxoaren 28an, bertan ere 135 partaide, bai, 6 zentrok hartuko dute parte, 13 kanta eta 18 instrumentu jole. Oso, baita, aberatsa. Saio bakarrean, Lizarra? Bai, hor bai, 13 kanta direlako, nahiz partaide ugari izan, aretoa handiagoa da. Bai, aforo aldetik jendea sartzen da, eta beno, 13 kanta luze xamar izango da, baina oso politatan, bai, posible dela, ez? 13 kanta bai egingo dira. 16, antxoengo 16 horiek adiez, bai, azkenean. Pizka gailegi batez etortzen direlako familiekin batera aur txikiak, eta haian izaten da pizka luzea 16 kanta beraientzat. Baina 13 ongi dago. Baina entretenigarria da, dantzatzen dute, koloreak, abetzetan mozorrotuta guzti. Ez dela bakarrik abestea, ez? Badago aktuazio edo... Bai, berez kantu jaialdia da, baina bertan guztia beti bezala, ez?
begietara ohituratuta gaude, ez, horrelako irudiari eginak, eta joka handia ematen du horrek ere. Bai. Orduan, 155 abeslari, eta horien artean Lizarrako ikastolak hartuko du parte, nola ez? Gainera kanta kopuru desente, ez dut bereiek lau, ez dut hemen apuntatu, baina lau kanta ez dut egingo dituztela. Lau edo bost, ez lau, lau. Lizarrako triki eskola ere, baita. Han, Lizarran Ainhoa Lujanbio dago ikastolan, eskolazkan pokintza bezala uste dut, trikiti xamaten, eta bere ikasleak aurkeztuko ditu. Gero Garezko eskola dator, lehenengo aldiz, ere bai. Batzuk, gertutasuna ikusita honetan Lizarran denez, eta ni nagonetik Lizarran ez dugu jaialdirik egin, gonitzen pizkat mezu propioak ere bidaltzen, animatzen zen jendea animatzeko, bai. Eta, Gareztik animatu dira, oso pozinago horregatik ere, lehenengo aldiz, eta gero Lodosako eskola, bai Lodosatik ikastolak hartuko du parte, ikastolak hartu du parte baita, azken urte hauetan, Nafarroinez bertan ospatu zenetik animatu ziren, eta orain eskola ere animatu da. Horra, Angel Martin Baigorri eskola, izen luzea. Baita lehenengo aldiz, eta Etxarritik ere. Etxarriko San Donato eskolak hartuko du parte, eta lehenengo aldiz ere bai. Ez dakit, denetarik dago, eta oso, jende berria ikusteak posten nau egia zan, animatzea, eta bestalde beldur pixkat ematen zidan jaialdi nagusian zer gertatuko den. Horren beste askotan esan dudan bezala, lehen txapelketa bazen, eta epaimaila zegoen, abesti oberena edo aukeratzen zen, zentro batzuk azkenean jaialdi nagusira joan gabe geratzen ziren, eta horrelako gauzak. Orduan, lehiakortasun hori saiesteko jaialdi bihurtu zen. Eta, jaialdia izan da, berez ez dago epailerik, ez dago horrelako lehiakortasunik. Baina bai, jaialdi nagusian nolabaiteko aukeraketa bat egin behar da, ezin baita mundu guztia joan. Imaginatu, Barainengo editorian egiten da, 550, ez dakit 600era heltzen den eserleku kopurua, hortik dago. Eta, esan bezala, partaideak 500, 278 abeslari horiek, gehiago 30 instrumentu joleak, 500etik gora doaz. Orduan, horiek bakarrik, eserlekuetan eserita, betetzen da. Ezingo litzateke beste jainor sartu ez, oso bai. Orduan, esan bezala ezinezkoa da. Eta aukeraketa bat egin behar da. Nola egiten da aukeraketa hori? Nien ez inor, zein kanta joango den, zein abeslari egin duten hobekien, edo nortzuk merezi duten, denek merezi duten niretzat, eta niregatik guztia joango lirateke. Baina aukeraketa hori nolabait egin behar da, eta erabaki bat hartu nuen, bere garaian, ez nekilako nola egin, eta zentro bakoitzetik kanta bat. Esan nuen, parte hartzen duten zentro guztietatik kanta bat pasako da, horrela eskola guztietan, eskola guztiak hartuko dute parte, eta denak pozik. Denak hori da, zinezkoa da. Baina, orduan, nik uste dut, erabakirik hoberena dela, bentsat, hola ikusita ez, guztiek parte hartzeko, eta denak hor emanaldi polito horretan batzeko. Hala ere zentru pila bat, daude aurten, ez? Bai. Horregatik hori zen ere beldurra, hortik, bai. Eta, esan nuen, orain horren beste zentrok hartzen badute parte, egin barko dut, Antsoainen bezala. Bi saio egin, bi txandatan banatu, eta ez dakit, ez delako zerbait. Baina, jendea, justo horren jarraian izan da gainera, aurre ikusi behar nuen, orain jada badakit gutxi gora bera nortzuk hartuko duten parte. Gutxi gora bera, ze zentro, kontatzen dut kanta batekin. Baina, aurreatu didate, batzuk bazingo dutela parte hartu, Aste Santuaren aurreko asteburua izan da, batzuk oporretara doazelako. Orduan, ezin duten ez parte hartu, zentro horiek ez dira agertuko, eta horrek pixkat murrizten du zerrenda. Ez da posten naizela inolaz ere ez dutelako parte hartuko, baina arrasta dutela bestalde ez aukeraketa hori.
asmoa neukan berez, zentro guztiek parte hartuko zutelakoan, bi txanda egiteko. Eta, bueno, Antsoainen bezala bi txanda, luzea egingo dugu, bueno, txanda batean batzuk eta beste batean batzuk, eta horrela. Baina, bueno, uste dut ez dela behar izango, hala ere, 17 kantaterako direla kalkulatzen dut. 17. Orduan emanaldi luzea. Luzea, bai, luzea izango da. Saiatuko gara nahiko aize egiten, gainera, bueno, zentro desberdinak izan da aldaketak egoten dira etengabe. Eta, bueno, ikusiko dugu. Orduan hori oraindik pixkat pendiente. Bai, nolako izango den azken emanaldi hori. Hori da, bai, baina bai, 17 ia ziurrak dira, 17 kanta horiek, ordan luze xamaraterako da gauza, ikusiko da, ez dakit, aretoarekin ere hitz egingo dut, atsedenaldi egin edo, ez dakit, ikusiko da, bai. Baina horrela, orduan, bueno, ez dakit aipatu ditu guztiak, horrela, emanaldi hori orain antolatzen ari naiz, azkenengoa. Gainera, bueno, oroigarritxo batzuk erosten ditut beti, partaide bakoitzarentzat zer, oroigarri moduan, eta jakin behar dut, zenbat partaide egongo diren, orduan, bueno, baita aurre ikusten ditut 250 inguru, instrumentu joleak kontatu gabe, orduan, bueno, ugariak, ezakin nola izango den gero nola antolatuko dudan hori, baina horrelaxe. Ez dirudi oso lan erresa. Ez da. Gainera, garai honetan horregatik lan zaila egina dago, baina oraindik gelditzen da. Bai, gelditzen dira. Eta buru hausteak ere izaten ditut, eta nahiko une gogorra batzutan. Dena den, seguru talde guztiak entzaiatzen da biltzala, ez? Eta guztiak kontrolpean izango dutela. Bai, hori imaginatzen ditut, orain azken egun hauetan azkenengo entxegu orokorrak, prestatzaile ere izaten da urduritasun puntu hori, eta animatzen ditu guztiak, eskertzen ditu guztiak, prestatzaileak, familiak, eta baita eskertu nahiko nuke aprobetxatuz, udaletxe, 4 udaletxe hauek, bai Antsoaingoa, Lezakakoa, Sarrakastelukoa eta Lizarrakoa, beraien laguntzari esker posible delako bertan emanaldiak aurrera ateratzea. Eta baita, Nafar gobernuari esker jaialdi nagusi hori Barañoengo auditorian egitea posible da. Eta, eskerrak guztiei. Eta gero, komunikabidei ere guztia zabaltzeagatik, eskerrik asko. Seguru geroz eta jende gehiago animatzen duela. Bai, hori helburua berez euskal kultura. Euskaraz abesteko grina, bizipen horiek nahi izatea, eta hori guztia da zabaldu nahi dena. Haur eta gaztetxoak adin horretan jada musika eta kantua zaletasunez hartzea, gustuz hartzea, eta hori zabaltzea da helburua. Eta, nik uste dut lortzen dela. Bai. Eskerrik asko, Amaia etortzeagatik eta guztiak kontatzeagatik, eta ea primeran doazen saio guztiak. Ziur baietz, eskerrik asko zuei, mila esker. Eta orain Berriozargo kultur teknikaria den Fermin Irigoyen dugu. Kaixo, arratsaldean. Arratsaldean. Zer moduz? Oso ongi. Eta etorri zara hilabete hontako kultur proposamenak kontatzera, ez? Bai, horren berri matera. Orain oso gutxi falta da martxoaren 8irako. Suposatzen dut data garrantzitsua Berriozarren, eta beste tokietan ere jarduera asko antolatzen ari dira. Bai, guretzat nolabait martxoak definitzen duen kontua da. Eta bai, asteburu honetan bertan dugunez gero, hortik abiatuko gara. Esan behar da bertan, badirela jarduera batzuk, betariko batzuk udalak berak antolatzen dituena, eta gero baita ere Berriozarko talde feministak antolatutako jarduerak badirela. Igandean, martxoaren 8 bera dela, Berriozarko talde feministak antolatu du trikipoteo bat, 12:00 abiatuko dela herriko karriketatik, eta gero hortik bazkarira joango dira. Hori ordu 12:00 Kirol tabernan izango dena. Horren asmoa bada, nolabait jendea biltzea, gero arratsaldean Iruñan izango den manifestazioa joan ahal izateko, 6etan. Orduan Berriozartik Iruñara joateko taldean, ez? Hori da, nolabait goizean eta eguerdian elkartu, girotu, eta gero arratsaldeko manifari begira antolatua dagoen kontua.
Eta gero udalaren aldetik, esan behar da, leku ezberdinetatik, adibidez, liburutegitik antolatu dira jarduera batzuk honen inguruan. Liburutegian interes gune bat jarri dute, eta bertan emakume artisten inguruko informazioarekin. Bildu dute liburutegian dauden DVD-ak, liburuak eta gainontzeko formatutako euskarriak, eta jarri dituzte puntu batean ikusgai, nolabait ikustarazteko emakumeen sormen lanak erakustearren eta ikustaraztearren. Orduan egileak emakumeak dira. Horixe, beti ere emakumeak historian zehar egindako edozein sormen kontuak, bai literaturan, bai bestelako disiplinetan. Eta hori egongo da hilabete osoan zehar? Hilabete osoan zehar, liburutegian sartu eta bertan erdi-erdian jarri dute lekua eta baita ere gida bat dagoen materiala ikusi ahal izateko. Eskuragarri ez izateko? Hori da, beti ere nolabait kontua da bertan dauden liburu, DVD eta material guztiarekin jakinarazi nahi dute, kasu honetan, martxoaren 8-aren inguruan emakumeen lana, goraipatzearren nolabait. Iniziatiba polita. Bai, oso polita, oso ikusgarri. Eta horretaz gain, badago beste zerbait? Bai, eta gero esan behar da ere, badagoela honekin lotuta, baina data aldetik pikin bat beranduago izango dena, martxoko azken igandean, 29an, izango dugula ikuskizun bat musikala eta antzestua dena, Joli Paskualena, Demode Quartet taldekoa, ikuskizuna egin du baita ere emakume batzuen lanak ezagutaraztearren. Inkorrektas du izena, eta nolabait beti ere izaten dira emakume musikariak historian zehar bere denborarekin edo bere kultur moldearekin apurtu egin dutenak. Horregatik inkorrektas. Eta bertan egiten dena musika proposamenaz gain, zeren egile bakoitzaren pieza bat jotzen baita, baita ere horren aurkezpena, baita ere emakume musikari horiek ezagutu ahal izateko. Beste modu batez, ez? Modu igual divertigarriago, atseginago batean. Oso polita, ze azken finean musikala da, kontzertu bat da, baina azalpenak hor nolabait mamiaren aldetik gehitzen dio parte importante bat. Eta musikaldetik esan behar da ikuskizun oso landua eta kalitatezkoa dena. Proposamena bada Joli Paskualenaz gain, bera ahotsa eta gitarra jotzen duena, txelo jole bat eta pianista bat, 3 emakumezkoak taula gainean daudenak eta oso proposamen interesantia. Aukera polita. Bai. Eta sarrerak eta hori? Bai, 5 eurotan izango dira, lehiatilan bertan eskuratzeko eta berrezarko entzunaretoan. Hilaren 29an, igandearekin, arratsaldeko 7etan. Gonbitea luzatu da dago. Eta zerbait gehiago? Ez, martxoaren 8-aren inguruan hori da herrian duguna oraingoz. Bueno, nahiko aukera zabala dago. Bai, interesante izan daitekeen proposamen ezberdinak bai. Eta martxoaren 8az gain, beste nolabaiteko jarduerak edo dira? Martxoan izaten dugu beti ere nolabait abesbatza zikloa, hemengo abesbatza, elkarrekin, abesbatzak udalarekin batera antolatzen duena, eta bertan egiten dena, bada 3-4 kontzertu, segun urtearen arabera izaten dira, aurten 3 izango dira, eta igande honetan bertan hasiko dena. Lehendabiziko kontzertuan Mendi abesbatza, Donestebeko Mendi abesbatza etorriko da, eta esan bezala larun batean, arratsaldeko 7etan entzunaretoan. Larun batean, ala igande? Barkatu, larun batean, beti ere larun batarekin egiten antolatzen dugu, bai. Mendi abesbatza, Donestebekoa, horrek irekiko du zikloa. Bigarren larun batean, 14an, Paztiganda ikastolako aurrek abestuko dute, Abots Zuriko abesbatza da, eta zikloari amaiera emateko, azken larun batean, 28an, elkarrekin, Berriozarko abesbatzak emango dio bukaera, kontzertu berezi batekin, antzestua, ditzen dute La Locura jatetxean, nolabait jatetxe bat balitz bezala, eta bertan antzestua eta musikatua begibisten.
eta baita ere, hori, 7etan gainontzeko kontzertuak bezala. Berez, ez dira nola nahiko kontzertuak, ez? Guztiek badute zerbait berezi. Zerbait berezi, batzutan, hori, kanpoko taldeak etortzen dira, kasu honetan Donostebeko Mendia Abesbatza, beste kaldetik Abots Zurikoa dena, Pazigandakoa, eta gero Berrozarkoak eta proposamen berri nahiko kuriosoa ekarriko diguna. Eta kontzertu hauetara joateko, gustokoa izan behar duzu Abesbatza Bai, estiloa? horrek laguntzen du. Hor esan behar da, publiko aldetik egia esan oso jende heldua eta zaharra joaten dela gehien bat. Genero zaila bilakatu da jende gaztearen dako. Horrezegatik, agian aurren abesbatza ekartzea, hor beste puntu bat eman aldio eta jende gaztea edo aurrak baita ere erakartzeko modukoa. Ze oso genero ohikoa da gure lurraldean, baina belaunaldi ikusten da zera galtzen ari dela gutxienez inguru honetan. Orduan, polita izango litzateke, aukera ematen baldin badu, baita ere gazteak eta aurrak ezagutzera joateko. Sarrera guziek 2 eurotakoak dira, orduan hori ez da zertan arazo izan behar. Eta abesbatzetaz gain, beste zerbait egongo da Berriozarren hilabete honetan? Bai, bestelako proposamenak ere izan badira. Musikari jarraituz, hilabetearen azken astean eta baita apirileko lehendabizikoan, 10 egunetan, musika eskolako ikasleek kontzertuak eskainiko dituzte. Hori astelehenetik ostiralera izango da, eta musika tresna bakoitzaren ikasle guztiek egunero emango dute bere kontzertua. Bada musika eskolak egiten duen jarduera ohikoa, beti ere ikasleek ikasteaz aparte gero erakusten dute zer egiten duten, bada baita ere bere ikasprozesuaren parte garrantzitsu bat, eta urtean zehar 3 egiten dena. Orduan hau izango litzateke 2. Hiruhilabeteko kontzertu zikloa. Denbora honetan ikasi dutena, ez? Erakustea? Horixe. Bada erakustea, batez ere publiko aldetik hor familiarrak izaten dira, baina beti ere irekia, baina baita ere erakutsi nahi zaiena bada publiko aurrean ere bestelako giroa baldin bada ere ohitu behar dela eta nolabait musika ere egiten dela bestei begira. Orduan musika aldetik behintzat aukera asko hilabete honetan. Bai, badira, Joli Paskualenarena, gero Abesbatza zikloa eta musika eskolaren aldetik proposamenak izan badira. Eta beste arloren batean? Bai, aurrekin segituz, esan behar da, Ipuin kontalari 2 izango dugula liburutegian, lehendabizikoa atzo izan zen, eta hor formatu txikiko kontua da, mugatzen dugu 40 aurre, azken finean, ez da formatu handiko antzerki bat bezala, baizik eta hurbiltasuna ere bilatzen dela eta esparru txikietan. Liburutegian antolatzen dugu, zeren pentsatzen baitugu ahozko tradizio horretan oso leku egokia dela, eta, aldez aurretik esaten diegu ere, gonbidapenak eskuratu behar dituzela. Doainik baldin bada ere, eskatzen diegu, aldez aurretik erreserba egitea, formalitate pinin bat ere ematearren. Eta oso ongi. Eta bigarren saioan? Lehenengo saioa atzokoa euskaraz izan zen, eta bigarrena hurrengo asteazkenean, hilaren 11an, baita ere 6etan izango da, eta hori erderaz. Orduan, hor ere proposamena aurrendako. Orduan joan nahi duenak, gonbidapena eskatu, eh? Astelehen edo aste artean, liburutegitik bertatik pasa, eta liburuzainei gonbidapena eskatu, eta emango diote gustu handiz. Liburutegian ere jarduera asko. Bai, beti ere izaten dute irakurketa taldearen bilkura, hilabetearen hasieran, aste artean ere egin zutena, eta liburutegian baitugu oso liburuzain mugituak eta beti ere eskaintzak halako jardueren eskaintza egiten dutenak. Eta jende asko biltzen ditu jarduera hori? Hor, esan behar da, lekuaren aldetik eta ez direla oso proposamen nolabait publiko handiari edo zabalari begira. Beti ere, irakurketa talde bat, da, 10-12 lagun elkartzen duena, Ipuin kontaketak 40ra mugatzen dugu, eta hori,
kopuru horretan, baina bai oso harrera ona izaten dituzten jarduerak. Eta honetaz gain, beste zerbait ere egon? Bai, aurren aldetik begiratuz, ludotekak ere badu bestelako eskaintza, egunero arratsaldez irekitzen badu ere, noizean behin proposamen bereziak egiten dituzte. Aurten berezitasuna izango da hilaren 27an, ostiralarekin, gau magikoa antolatu dutela. Urtean behin egiten dute, edo bitan hobe esan da, bata euskeraz, beste erderaz, aurrak gau bat pasatzera gonbidatzen dituzte. Lo egitera bertan? Bai. Formatua da, aldez aurretik izena eman behar da, gurasoen baimenak, ondo landu behar den kontua, baina baita ere jende aldetik kopuru bat markatzen dute, bestela gehiegizkoa izan litezke, arrakastatsuak izaten dira kontuak. Eta badira bi aukera, gaua bertan pasatzeko, lo egiteko, edo bestela arratsalde gau parteko proposamenean parte hartzeko eta gero lo egitera etxera. Eta ludotekan elkartu, proposatzen zaie proposamen bat pertsonaje batzuekin eta dinamika batzuk, gero egiten dute horren inguruan edo plastika edo jolas batzuk, gero afaltzera, ordura arte izaten da guztiei begira, eta gero horretaz aparte, edo hortik gora, batzuk joaten dira ja bere etxetara, eta beste batzuk, uste dut kopurua mugatua dela 25era, 25 lo egiteko, eta 25 gero etxetara joaten direnak, pasatzen dute bertan gaua. Eta oso kontu polita da. Bai, urte batzuk badaramatzate antolatzen, eta oso arrakastatsua izaten da gurasoendako zein aurrendako. Baina oso iniziatiba politak. Beldur asko izaten dira aldez aurretik horren inguruan, baina normalean salbuespenak gutxi baldin badira ere oso ongi funtzionatzen duena, eta aurrek gero beti ere galdetzen dute noiz izango den hurrengoa. Kanpaldietan bezala. Antzekoa. Berandien dako etxetik kanpo gaua pasatzearena eta gainera proposamen divertigarri batzuen inguruan eta oso potente izaten da. Eta honetarako izen emateko epea? Bai, ludotekan bertan aldez aurretik eman behar da, barkatu txuleta horretarako ekarri dut, eta bai, izango da 23tik 26ra eta ludotekan bertan eman behar da izena. Azken finean bertaratzea hobe da, hori datu asko eta baimen asko eskatu behar zaizkie gurasoei galako jarduerak egiteko. Orduan animatu daitezela, Hori da, oso polita izaten da. Eta bai, hobe ahalik eta lasterren egitea, normalean agortzen baitira lekuak. Eta beste proposamenen bat, edo dago? Aurrentzat suposatzen dut, ja horrekin, ale badago aurrentzat gehiago. Aurrentzat ez, aurrendako ja badute aski horrengoz. Ella, adintarteekin segituz, gaztei begira, martxoan bertan ere hasiko da begirale ikastaroa. Hori gaztegunetik antolatzen dute, iaz egin zen lehendabizikoa. Sortu zen lehendabiziko aisialdi udal eskola. Kostatu zuen prozesua, zeren eskola publikoak titulazioa emateko oraindik ez baitziren, are gutxiago udal batek antolatua. Baina ja da lehendabiziko edizioa egin zuten, arrakasta handiz eta bertan baita ere lekuak eta plaza guztiak agortu zirela, bete ziren, eta aurten bigarren edizioa izango da, eta bilatzen dena batez ere udal aisialdi eskola izaten, bada ez soilik titulua eskuratzea bertan izena ematen duten jendeak, hori da bilatzen dutena, normala denez gero, gure aldetik bada gero eragitea herrian bertan. Eta horrezegatik, baliabideak udala aldetik, bai pertsonala eta instalazioen aldetik jartzen zaie eskura, ezaguden dezaten ze baliabideak dauden, baina gero baita ere herrian, albaldin bada, eragiteko eta bertan halako eragile berriak ere izateko prestakuntza duin batekin. Gero ludotekan ekintza politak egiteko, ez? Adibidez. Bai, bada gero praktikak egitea, besteak leku askotan egiten dituzte, baina ludotekan adibidez. Oso ongi. Eta beste zerbait baduzu komentatzeko? Bai, gero agendak baita ere hartzen du beste elkarte batzuk antolatzen dituzten jarduerak, eta berritzailea delako, aipatuko dut bat, hurrengo asteartean, martxoaren 10ean, hitzaldi bat izango da kulturgunean.
Energia gara izeneko elkarte batek proposatzen du hitzaldi bat nolabait instalazio fotovoltaikak egiteko erosketa kolektiboak. Nolabait etxe bloketan jartzeko modukoa. Orduan, orain arte ezagutu ditugunak izan dira etxe bakanetako instalazioak, baina hauek proposatzen dutena hori nolabait zabaltzeko, batez ere hirietan eta leku handietan, eta bada erosketa kolektiboa egitea eta nola egin daiteken horrekin. Proposamen zehatza eta hau ezagutzeko aukera izango da hurrengo astean, kulturgunean, arratsaldeko 7:00. Orduan, behintzat, gai honi buruz interesa duen norbait gerturatu daiteke, ez? Bakarrik interesatzeko... Hori da, lehenbailen informazioa edo ezagutzea proposamena zertan datzen. Eskerrik asko honetortzeagatik, agenda komentatzera, eta hurrengo batean ere espero zaitugu. Nahi duzunean. Mila esker. Zuei. Errepasatu dezagun orain aste hontako agenda. Aste osoan zehar punto de vista jaialdia ospatzen ari da, eta honen barne, larunbatean 4:04 Baluarten, Oskar Alegriaren Zumikiri dokumentala ikusteko aukera izanen da. Bihar, Ventura Ruiz ipuinkontalaria egonen da Artikako liburutegian, berdin zait zein koloretakoa den saioarekin arratsaldeko 6:00. Bihar ere, baina 8:00 Atarrabian, Bardoen bertsolari txapelketako saioa egonen da. Larunbatean, goizeko 12:00 Merkader Eskarrikatik abiatuta, Iruñean kantuz ospatuko da. Eta larunbatean ere, aurrentzako antzerkia egongo da Larrotxako Zibiboxean. 3 saio eskainiko dira, goizeko 12:00, 5:30 eta 7:00. Eta larunbatean ere, arratsaldeko 6:00 Antsoaingo antzokian, haur eta gaztetxo kantari txapelketaren saioa eginen da. Eta iluntzean, 8:30 Zentral Aretoan, Entol Sarmientoren kontzertua egonen da. Igandean, emakumeen nazioarteko eguna dela eta manifestazioa abiatuko da Antoniutitik arratsaldeko 6:00. Orain eta gaurko saioarekin amaitzeko, Maria Riberoren bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte.
Agur.